Guretzako esperientzia ezin hobea izan da, Siratirekin. Bai estatu mailan, bai internazionalki oso harrera polita izan du. Festivaletan, baita aretoetan ere, oso takila polita egin du ere, eta egia esan publikoaren harrera oso ederra izan da, beraz ezin hobea. Sirati generozko pelikula bat izan da, Sitgesen estrenatu genuen, guretzako munduko genero festivalik importantenean, eta gero Euskal Herrian Donostiako beldurrezko astean, gure generozko festivalik importantenean ere. Munduari buelta eman ostean, Euskal zineman, gure zinemaldian ere egotea, guretzako plazer handia, Zinemaldian pelikula ikustea, zinema areto batean, izango da Irati pantaila handian ikusteko aukera, azkenengo aukeretariko bat, Azken finean, nik Irati saiatu naiz egiten ahalik eta epikoen handien eta pantaila handian gozatzeko, Badago ja plataformetan, badago Blu-rayen ere, baina animatzen dut jendea gerturatzeko, bertan handian ikusteko, hola egin duguta. Aurten zinemaldian 14 euskal ekoizpen egotea, isladatzen duela batean euskal industria osasuntzu dagoela, beti da importantea gure presentzia bertan egotea, eta beti da onuragarria. Ni hor jarraitzen dut, uzten diaten heinean jarraituko dute filmak egiten, eta nabil hildo beretik. Euskal mitologiako beste kontakizu batzuekin nabil, ere historikoa, eta hildo beretik.